Kaixo, topa ondeko lagunak. Badira urte batzuk, hiru bat urte, topagunea gure etxea eraldatzen hasi ginela. Eraldaketa sakon baten sartu ginen, ausarte eta gogotsu. Eta horren lehenengo emaitza izan zen duela urte bete, iezko 2011ko otsailean, lehenengo kongresua, eta han finkatu genituen oinarriparrak. Nondik norakoa markatuz. Orduan, agindua jaso genuen baitaren kargua, hori zehazten joateko eta xehetasunak finkatzeko. Eta hortara dator, oraintxe iragartzen ari garen bigarren kongresua, azaroaren 17an egingo dena. Kongresu hortarako landu dugu dokumentazio bat, kontsultarako, baina batez ere proposamen zehatzak ingatuz. Eraldabideak deitu diegu. Oda, lehen nondik norakoa balin bazen, orain nolakoa, nola eraldatu gure etxea. Proposamen zehatzekin gatoz eta prozedura oso parte hartzaile bat diseinatu dugu, zuen iritzia nahi dugulako proposamen horiei buruz, hortik finkatu ditzagun gure eraldabideak. Lehenengo eta behin, aurkezpenak egingo ditugu zonaldeka eta hor azalduko ditugu proposamen zehatzoiek. Gero, mintegi bat izango dugu baitare, eztabaidarako. Gero, hasti izango duzu elkarteetan zuen iritzia lantzeko. Eta azkenean, iritzia eman dugu duzu eta iritzoi guztiak bilduko ditugu. Bilketa horrekin, egingo dugu azken kongresura eramango dugun azken dokumentua. Bueno, nik lana dator eta nik alegin bat eskatu nahi dizuet. Iruditzen zait, momentu garrantzitsua dela, euskalgintza osoa dau eraldatzeko bidean, eraldatzeko premia handiarekin, da iruditzen zait, gure bigarren kongresu honekin, gure movimentua prestatuko dugula euskalgintzaren eraldaketa hortan zutabe nagusi eta eragile importante bat izan dain. Horretik, nahiz ez duzet, animatu. Parte hartu, eman iritzia eta piztu ilusio. Horixe, animo eta mila esker.